Hauxen da gaia, pena garrila, badauzka zenbait maratil, aur bat daukaten guraso hoiek, ez dira biziko tranquil, ura zitzen saiatu dira, arreta honesta humil, itxaropen bat zeukaten eta arek bere burua hil. Zerratxekabe bere burua ondatutzeko dagonak, izanik bere guraso hoiek oso txintxuak ta onak. Gainera ez du bera hiltzeko eskubiderik gizonak, bere garaian kenduko dio lehenago eman zionak. Guraso denek izaten dute ondoren negarria, eta seme bat jaunaren doaiz mundu ontara etorria. Ama pozezta aita ere bai aserik beren irria, horrela bere burua hiltzea da gauza negargarria. Seme bakarra hiltzean horek ez lezake gaizki hartu, inorralatan baldin badago nahi diot buruan sartu. Ez dakiola era hortako pentsamenturikan sortu, gurasoentzat betiko pena ta berare kondenatu.